aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Senideok, aitor ditzatu humildasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztizantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiz. Zaindu ezazu jauna zure eiza, Pedro eta Pablo apostoluen babesean. Evangelioaren lehenengo berria haien bidez hartu zuen ezkero, haien bidez gero eta ugariago izan bezala, azken eguneraino zure grazia. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gine eta Espiritu Santuarekin, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Hiru hilabetetan buruan Alejandriako ontzi batean sartu ginen. Ontzi honen negua uartean egina zuen. Eta Kastor eta Polusen ezaugarria zerana zeraman. Sirakusara iritsi eta han hiru egun gelditu ginen. Handik itxas bastarrez bastar regiora etorri ginen. Biharamonean egoizeak emanik bi egunez iritsi ginen, pozurari. Han, senideak aurkitu ginuituen eta aste bat haiekin egoteko eskatu ziguen. Gero, Erromara abiatu ginen. Gure joan etorrian berri zuten senide erromatarrak bidea atera zizaztigun, oro apioraino eta hiru ostaturaino. Hori bizi Paulok eskerrak eman zazkion jaungurikoari, eta indarra berritu zizazkion. Erroman sartu ginenean, Paulori bere etxean bizi izateko baimena eman zioten, gudari bat zaintzaile zuela. Paulok bi urte oso egin zituen etxe hartan bere kontura. Zetozkion guztiei harrera ona egiten zien, jaungurikoaren erreinua, hortxe ginez eta Jesukristo jaunari dagokiona erakutsiz. Lasai eta oztopori gabe. Jaunak esana. Kanta. Eta beldurraren beldurrez beharka hasi ziren. Jesus bere ala mintzatu zitzaien, izan bihotz, ni naiz,
ez izan beldurrik. Orduan Pedrok erantzun, jauna, zu baldin bazera, agindu ezaidazu, zugana joateko urgainean. Jesusek esan zion, zatoz. Pedro ontzitik atera, eta urgainean zebilen, eta Jesusek ganazi joan. Baina ize zakarra zela ikusirik, beldurtu egin zen, urperatzen hasi zen, eta deadar egin zuen, jauna, salba nazazu. Berehala Jesusek eskua luzaturik hartu zuen, eta esan zion, sinismen gutxiko gizona, zergatik hasi zera zalantzan. Ontzira igo zirenean, haizea gelditu zen, eta ontzian zeudenak, auspez jarri ziren Jesusen aurrean esanez, egiaz, jangoikoaren semea zerazu, jaunak esana. Gaurkoan, bi basilika importanteren dedikazioa ospatzen du Elizak. Bik Erroman daudenak, San Pedro eta San Pabloren basilikak hartzen ditugu gogoan. Pentsatu behar dugu, zer olako garrantzia izan duzuten bi apostolu haiek. Eta bakoitza bere basilikan hantxe lurperatuta daude. San Pedro Vatikanoan, Vatikanoan dagoen San Pedro Basilikan. Gaur egun da, mundu osoko templu kristaurik handiena. Eta San Pablo, pixkatu rutixiago, garaibateko Erromako arresietatik kanpo, beste basilika handi batean, hantxe lurperatua dago baita ere Erroman. Eta pentsatu behar dugu, zen horako eragina eukizuten bi apostolu haiek. Zen olako garrantzia duten gure fedean haiek emandako testimonioak. Ez ziren perfektuak, San Pedro agertzen zaigu askotan evangeliotan, zen olako buru gogorra izaten zen, gaurko evangeliotan esate baterako, ez zen fiatu, Jesusetaz, gero baita ere, nekaldia esi aurretikan, berak esan zion Jesusi, bai, bestek saltzen bazaituzte ere, nire bizia emango dezure alde. Eta gero hiru aldiz ukatu zuen San Pablo ere ikusten dugu gaztetan kristauen etsai amorratua izan duzela, kristauen persegitzailea, baino jangoikoak bere bihotza ukitu eta historian egon duten misiolaririk handiena bilakatu arazi zuen. Eta horregatik gogorazten digu honek gure kristau bizitzan jangoikoak ez digula esikitzen dena beti ongi egitea, baizik eta bihotzetik jokatzea, umileak izatea, bere errukia eskatzea eta elkar maitatzen saiatzea. En estos dos grandes apóstoles que estamos celebrando, pero estamos celebrando en concreto la dedicación de sus basílicas en Roma. Tenemos que pensar que en toda la cristiandad hay cuatro basílicas que se llaman las basílicas mayores, luego hay otras muchas basílicas menores en muchísimos lugares del mundo, pero hay cuatro basílicas mayores que hunden sus raíces en, vamos a decir, en la primera época de los cristianos. Al principio, como muchas veces aparece y sabemos, y hubo una persecución en la que el cristianismo, o varias persecuciones, no tuvo, vamos a decir, una carta de naturaleza legal normal al principio del Imperio Romano. Por eso tenían que reunirse en lugares ocultos, como por ejemplo son las catacumbas que están en Roma, etc. Pero a partir del siglo IV, primero con el edicto de Milán, de Constantino, el año 314, en el que dio libertad para ser cristianos, y después con el decreto de Tesalónica, del 389 del emperador Teodosio, se convierte el cristianismo en la religión oficial del Imperio Romano. Y entonces, en esa época, y sobre todo desde la época de Constantino, comienzan a construirse iglesias, basílicas. Sabemos que lo más importante en nuestra religión es lo que llamamos la iglesia mística, la que formamos todos los bautizados porque estamos en Jesucristo. Pero también tiene una importancia grande los templos físicos, por eso desde el principio se les ha dado una importancia grande, como la casa de Dios, como el lugar en el que los cristianos nos reunimos para celebrar el mayor regalo que nos dejó Jesús, que es la Eucaristía, y también los demás sacramentos,
y también nos ayudan a rezar, nos ayudan a acordarnos de aquello de arriba, cuando vemos una ermita, una iglesia o unas imágenes que han hecho con toda fe algunos artistas, eso nos ayuda a nosotros a pensar en el original. Por eso la Iglesia le da una gran importancia a esta dedicación. Las cuatro basílicas mayores son estas dos que estamos celebrando, la de San Pedro, que está en el Vaticano, la de San Pablo, que está, le llaman, fuera de los muros, San Pablo extramuros, y luego está la de San Juan de Letrán, cuya dedicación hemos celebrado hace poquísimos días, y luego está también la de Santa María la Mayor, donde sobre todo está dedicado a la Virgen María. Esas cuatro basílicas mayores están en Roma y digamos que tienen una importancia grande como faros de toda la cristiandad. Sabemos que la importancia que tiene Roma es porque fue precisamente la sede de Pedro y porque también fue el lugar donde Pablo fue martirizado. Nos acordamos en este día de hoy de toda la Iglesia Universal. Digamos que la figura de Pedro es la garantía de la unidad de la Iglesia. Jesús quiso que fuera de esta manera. Por eso, en todo momento tenemos que estar todos los cristianos unidos a Pedro. Y estar unidos a Pedro es estar unidos a su sucesor, en este momento el Papa Francisco, aprendiendo de aquello que dice, escuchándole como escucharíamos a un apóstol o incluso al mismo Jesús, y tratando de aprender de aquello que él nos enseña. Eskatzen diegua da, jangoi juari, San Pedro en eta San Pablo en basílica dedikazio ospatzen ari gara honetan, senti dezagula bere elizarekiko, berak fundatu duen elizarekiko, maitasun sakon bat. Eta egin ditzau orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, aita santuaren alde, jangoikoak bere indarra, bere grazia, bere argia, ematu zaizkion, eska dezaiogun jaunari. Yeah.
Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz santu, jangoikoan guztitu beti horri. Zu betiko hartzai horrek, ez duzu bertan bera guztiz zure antaldea. Baizik eta zure babespean zaitzen duzu beti. Zure apostolu doan zure bidez, hauek zure semearen ordezkariak dira. Zure artaldeari hartzai eta zuzendari izateko emanak. Horregatik, aingeru eta goien geruekin eta zeruko talde guztiekin, zure hitzari goratzabe hau, beti eta beti abesten diogu. Kanta dezagun honekin eta honekan, zuri eta jakoiko aguzti horri espiritu santuarekin.
ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsien jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zegoetan zegoetan, salbu izan egizure izanak, eta horre egizure azken ama, egin egizure nahi azteruan bezala erroean ere. Eman guztua horre gudutako horia, markatu gure zora, gure gure zora nahi markatzen nien bezeko, eta ez duen taldean nahi azteruan. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eman guztu pakea, gure egunotan, zure errukiari eskarpekatik garri bizi gaitezen, eta eskualdietan sendo. Betiko, zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure salda apostoluei bakea duzten dizuet, nire bakea ematen. Begira, zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa denbezela, emaiozu erizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaurimaren pakea, beti zuek eta zure pakea elkarri. Oh.
egin dezagun odoiz. Zure herria jauna, zeruko ogiaz indartu duzu. Oztu dadila gidari eta zaintzaile dituen Pedro eta Paulo apostolu santua goratzean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berita zaintzatela jainko guziaduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jauna.